Bueno, nik behinat ikusi dut, berak esan daren moduen, Geriako plazan kantako leku moduen, igual, etxeko moduen, oso natural eta oso fresko saio bizetan, eta jentiek eskertzen da bari, ezta? Ze beti juten gara horre bertzo luziek eta arrazoi borobilek eta metaforen bile juten gara, baina gero ikusten da momentuen errementetan dabeena dala humorie, arrazoi fuertiek eta kontundentiek eta beinatek lortu dau jentiana heltzie saio biletan eta finalera jente asko irungo dau atzetik horroaka. Abarkasek zesanik ez, ja esan dau bi autobus bete diela, hirugarrena bidien dauela, eta abarkas beste hainbeste, honepe jentien gana badaki zelan ailegau ezta. Eta nik uste dut beren buruaz bastante harritutu dauela txapelketan, onerako, eta beste danope bai, ze normalien badakigu bertzetan badala egiteko gauza, baina txapelketan oin arte nervioso paretan izen da, eta bihor bada ez da behin beren honena, baina aurten guztiz kontrakue, berape igerten dago biher handi zein dabela, alegin dudala, eta horrek emaitzak mondotzoz. Eta ez dakit, nik esan nuke bize diela plazan oso estima hauek dien bertzolarizek, eta jentie posi dau, honek beken ikustiaz, eta hori gerrikoa. Hori da berbaiti hori. Nik zer esango ziet honi bizei, Mirine pentsa dut, azkeneko temporan erakutsi daula txapelketan, badaki ondo kantetan, gozo kantetan dau, heltzen da publiko gana, berba klaru egiten dau, ni pentsa dut ondino gitxu omonlikila, da emongo dela finalien, espero dut. Gu horretan saietuko gara laguntzen, danori moduen, da bainatek Mirinek esan da bena, nik Gernikan ikusi naben solte, ez dakit, errez, eta hori, beradana, da bakotxak beradana, moten da benien ipetuzan dut, azkenien lortzen dela elegeti egentiri, eta guk dekune barruin emotia. Nik hone bisop, egiz esan Mirenen gandik espero naban, emon da bena, ze ikusten da gora eta gora doiela, Euskal Herrikotik eskeroz, da urten be oso ondo ikusio, seguru, eta abarkase paia horretxuna, abarkase badakit nik bertzotan batez be bikotek eta ondo ikin izin da bena, baina bakarka enaban espero abarkaseko lako maili emotie, lan bat egin dela argi dau, eta bera oso asko posten naz, da ia finalin bolagotxe bakarkako edar bat izte oskun, da txapela gazten badau be, postuko nintzak ez, horre bakarkako benetan, ni oso harrituta gatu nintzen, da postu nintzen bere agotik entzutiaz.